Estadioak jakinarazi du ekainaren 5etik aurrera eraikin nagusi berriko emakumezkoen zein gizonezkoen aldagelak erabiltzeko moduan izango direla. Hortaz, desagertu egingo dira trinkete eraikinaren zelaian dauden behin-behineko moduluak. Eraikin nagusia eta trinketea lotzen dituen pasabide berritik baino ez da izango aldageletarako sarbidea. Horretarako, trinketeko eraikinera joan eta bigarren solairura igo beharko da. Sarbide aukera bi ditugu. Lehenengo aukera, kiroldegiko atetik eskailerak igotzea da, edo igogailuz igotzea bigarren solairuraino, eta bigarren eta hirugarren aretoetako lurra eta marte korridorea zeharkatzea, pasabidea gurutzatu arte. Behin eraikin nagusian, igogailuz edo eskaileretatik jaitsi behar da solairu bat gizonezkoen aldagelarako eta solairu bi emakumezkoenerako. Irteera etorrerako bide beretik egin behar da. Beste aukera da trinketeko atetik sartzea eta eskaileretatik bigarren solairura igotzea pasabidea zeharkatzeko. Aldagela berrietako bakoitzak 400 pertsonako edukiera du. Eraikin berria inauguratu ondoren, aldagela biak emakumezkoentzat baino ez dira izango eta gizonezkoenak berriz eraikin nagusiaren beste muturrean egongo dira, gazteen eraikinetik gertu. Gozazazu udaz topera!